Kaixo, egunon, ongi etorriak, ordizira, ni Jose Mari Unanue naiz, Unanue gozotegiko arduraduna. Eta gaur, ba, nire etxea erakutsiko izan. Hau, Aitona Antoniok sortu zon, 1923. Amona Kristinakin. Eta gero handi urteia batzuta, ba, bi seme euki zituzten, aike eta osaba, eta bere bi emaztekin, ba, den lanen hasi ziren, eta pixkanaka, ba, ahonditzen, o zabaltzen juntzien. Eta handi, ba, urte batzuta gero ja, ni baita hasi nintzen, eta onginen urte batzuk, ba, hiru generaziok batea lanen. Hemen Ordizin sortu zen, baina bain bai Ordizin, eta behain behar sainen daukeu den da. Esaten dugu gure lema bezala goiarritarrak osatzen. Oinarrie etxen ikasita dauke, eta gero, ba, bai, tidareo, bai, kursiok, o revista baten ikustu, o beste batek kopiatzen diozula, bai, tamen dena esan barla, denetio pizkatiten dugu. Esketzen dugun da, kauza asko eukitzea. Bai, ogie, bai, pastela aukera handie daukeula egunero. Orduan gu ematen dugu, zerbitzu orokor bat. Bai, kafe alden, dena pixkat jotzen diogu. Bueno, bai hemen zaretela, gaur eta irren txokolatezko polboriak inbar ditugu. Dala, produktu bat, ba, nahiko horrakasta daukela, urte oson egiten ditugu. Eta gaur horraktara jungo gara, eta gaur dune beze, ba, taierra jungo gara, itea. Bueno, Joseba, ba, hemen ja presgare lanen azteko. Orduan, Luis Mari, nire lankidek, da, ingo ditunak, eta nipizka kontatzen jungo dira. Orduan, lehenbiziko zagaia, irin etostatu eda. Lehen tostatu dugu gure laben, ba, denboa irabaztearen. Eta gero, almendra txikituta, txerrin manteka, mantekila, pralinea, almendran pralinea bat hauetzen indakoa da, eta azukrea, azukar glas edo azukar txikituta ere biltzen duena. Orduan, lehenbizi, hau dena, nastu ingo du. Ni beti da nik ezadutu etetxen errezeta, haituna liburu txiki bat zuken errezetakin. Ba, bakarrekin deula azken urtetan egokitu errezeta ba, gaurko guztuetara. Bueno, ja, osagai guztiek bota ditugu, pero lea, eta hoen falta da, ba, makinan dena ondo nastea, ehore kompakto bat iteko. Bueno, orduan, hori hain deu, eta hoen falta zaiguna da, ba, bere lodiera egoki ematea, gero molde batekin borobilek iteko. Orduan, ja, lodiera egoki eman diogu, gure horreri, eta hoen falta zaigu, ba, pusketak itea. Orduan, horretarako, molde batekin, Luis Marik, ingo ditu borobilek, gero laben sartzeko. Ikusiko zue, hau dena eskulana dala, banan-banan iten die, baina, bueno, gero uste demaitza dotorea dala, zik hortan ibiltzen geha. Azkenen garaik aldatzen juten die, eta bain dare, modan, ba, gozarik veganok, o bizkotxo veganok, rungu azkenen lortu dugu laguntza pixkatekin, gure gozarik eta veganuntzako baita izatea. Bete dugu txapa, orduan urrengo pausua izango zen, hau dena laben sartzea. Bueno, behin ja labetio atea eta oztu dienen polboroiak txokolate ematea falta zaie. Eta guain, ba, banan-banan, pazientzia askokin, ba, bainatu emardie. Bai egia dela, ba, ume asko, ba, morein ento ditzen dioten, esko burua ematitu hori etzen detenen, baino egia da, ba, txokolatea dauzketen gauza, ba, umentzako egokiak, onaia ego dituzte. Bueno, ba, hemen dauk egoin dako lana, orduan Maite gure arduraduna ja bere kasan sartu ditu, eta bakari falta die, ba, ematea, eta probatzea. Eta eskarrik asko, ba, honea etortzeagatik, hemen Ordizin gare, Unanue gozotegin, Kale Nagusin, eta beste bat arte. Eskarrik asko!